grabatzen ari garen unean gaueko 11:10 gutxi diren honetan, Zabaletak eta Dariok Iruñeko Labreit pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Dariok pronostikoak hautsita 22 eta 17 irabazi dio Jose Javier Zabaletari eta honen bestez lehen puntua eskuratu du buruz-buruko txapelketa nagusian. Gogoratu behar da, alde batetik, Jose Javier Zabaletak lehengo astean Erik Jakaren aurka jokatu zuela final zortzirenetako norgehiagoka Zumaiako Aitzuri pilotalekuan, orduan ere pronostikoak hautsita irabazi egin zuen. Dario berriz lehengo urtean finalerdietan sartu zela eta urten multzoburu izan da eta gaurkoa izan du bere lehen partida eta hain zuzen ere 2024 urtean 4 hilabete daramazkigu, apirilan gaude, eta 2024 urtean 6. partida izan du gaurkoan Ezkaraiko aurrelariak. Badakigu, bere ibilbide profesionalean zehar eskuek eta lesioek eta ez diotela bat ere errespetatu, orain ere halako bolada bat igaro du, gaur berragertu da buruz-buruko txapelketan eta benetan maila ederra eman du. Lehen zatian 12 eta 3 aurreratu da, pentsa, Zabaleta oso deseroso, ikusi dugu ikeragarri deseroso, etxarrendarra, zuen pilota bat gozatzen, baina hainbatean Darioren errua ere izan da. Oso ongi mugitu baitu pilota ezkaraitarrak. Biek ala biek, sake beldurgarriak egiten dituzte, eta hori horrelaxe da, biek ala biek sekulako sakea dute, eta gaurkoan Dariori egokitu zaio lehen sakea eta horri etekina ikeragarri ongi atera dio. Azpitik Zabaletak 7:8 ingurutik erantzun behar izaten zuen, eta gero gainera Dariok erabakiortasunez jokatu behar zuen, erabakiortasunez jokatzea eskatzen zitzaion Zabaletaren aurka, bestela badakigulako Jose Javier Zabaletak 1-2 kuadroan pilota hartzen duenean non jartzen duen, eta oso ongi egin du Dariok, Zabaletak errestatzen zuenean beti aurrera egin du. Pilotaren ibilbidea jarraitu eta aurreko horman airearen bila joan da, eta erritmo itogarri horretan jokatu behar zaio Zabaletari, bestela beste jokoan oso eroso aritzen da etxarrendarra, eta hainbatean 12 eta 3 ipini izanaren eraginetako bat hortxe egonda. Bestalde esan dugu Zabaleta oso deseroso aritu dela, Dariok ematen zizkion aukera apur horietan lehen zatian behintzat ez du bakar bat ere baliatu, eta lehen zatian Dario gainetik igaro zaio. Eta bigarren zatian, pixkanaka hasi da Zabaleta hobetzen, beste gorputzaldi batekin ikusi dugu, 3 minutuko etenaldi hori oso ongi etorri zaio etxarrengo atzelariari, benetan esan dugun bezala deseroso ari baitzen. Baina Dario kalere eutsi dio, Zabaletak asko sakatu du, gero gainera pilota askoz ere gehiago luzatzen eta abiadura handiagoarekin luzatzen hasi da, Dario ere noski logikoa zen moduan etzegoen hasierako freskotasunarekin, eta hor pixkanaka Zabaleta joan da markagailua itxuratzen, alere 18. tantora iritsi denean Dario bazirudien jada gehiena egina zuela, baina etzen horrela, naiz eta Dario oso ongi aritu, Zabaleta ere une horretan oso ongi ari zen, beti gora zetorren nabarmen, pilota askoz ere luzeago jartzen, horrez gain zentzu gehiagorekin jokatzen eta erosoago ere ikusi dugu, baina gero azkenerako Dariok hasieran hartu duen abantaila eder horri etekina bikain atera dio, eta ondorioz esan bezala 22 eta 17 irabazi dio. Benetan Zabaletaren lehen zatia asko hobetu beharko du, Dario ere bigarren zatian askotan ez dugu bat ere fin ikusi, pilota asko txapapera, kanpora, eta hainbatean ere esan daiteke, partiden erritmo hori ez dauka, fisikoki eta ongi prestatua izango da logikoa den moduan buruz-burukorako, baina oraindik ere erritmo hori hartu beharrean da, ikusiko dugu, ea hemendik pare bat astera Altuna edo Lasoren aurka, noren aurka jokatzen duen, baina teoria maila mintzat esan ezagun Dario gaur orokorrean sentsazio onak utzi dituela, eta berea zer egin behar zuen bazekiela eta praktikara oso ongi eraman duela. Hauxe beraz, esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.